Kaixo, Joritz Orbegozo naiz, Donostiarrakeko arraunlaria eta gazten nintzelarik Irutxuloko banatzaile izan nintzen. Duela urte mordo bat lanean ari nintzela elkarrizketa bat egin zidaten eta aste honetan ere bertan beste elkarrizketa bat ingo zidate. Eta hemendik, bueno, aprotxatu nahi dut, Irutxuloko jarraitzaile eta langile guztiei zoriontzeko beren 15. urte hurrenean.